Baietz asmatu? Black Friday aprobetxatuz, zeo zer erosi duzuela. ETV bateko gaur egunen, beherapen tentagarri hauei buruz hitz egin digute. Black Friday. Bariku beltza. Astebete baino ez da falta Black Fridayrako naiz eta dagoeneko eskaintza beltzak edozein lekutan dauden. Eske Black Friday, ideia ona da, deskontu onak daude, baina gero nik ez dut inoiz erabiltzen. Nik ez dut deus eosten binen Black Fridayin. Nik ez? Ja, eske batzutan, erosten ditugu gauzak? Bai, gastatzegatiko ikusten duzu eta esaten duzu, zelako ganga. Soineko hau nik ez nakizan zenba baleixo zoan. Baina guztauko esaten jun, ikusi zenba baleixo zoan, urtian ziar, eta gero Black Friday etortzen denean ikusi aber benetan bajatureuen. Ez aber altzatureuen da gero bajatureuen eta presizio berdinak ingelditxuran. Zetelen bankuak egindako ikerketa baten arabera, Euskadin bataz beste, 250 euro gastatuko ditugu egun horretan. Teknologia erosiko dugu bereziki eta Gabonen opariak aurrezteko asmoz egiten omen dira erosketa gehienak. Zuri amak emango belizuke zeure bere biza oro. No kaera esa breba. Ez, baina, noi esaten hipotetikamente. Biza oro emango balizuke eta gastatu zen hau didezuna zengo, ze gastako zinok, zero zinok. Erropa, boltzuak eta zapatak. Mari, karugar ez dizu hortengo. Ez! 1.000 euro! Zeu pentsau! 1.000 euro! Kaka! Taberna jartzeuenen, ordu hasiko nahi Black Friday ajuten. Kainak deskontatuta. Kainak deskontu egin jan este daia, junok. Aztu espaiere junok. Aztu espaiere junok, baino. Berez, azaroaren 26an tokatzen da, baina interneten aspaldi hasi ziren Black Fridayko eskaintzak, eta horrekin batera logistika eta paketeria enpresetan eromena. Hombre, dendake lan inberrute ezardu, inberrute, eske, claro, a ver, eta... Bai, bio saldu urte osoan, ama uste unien urte osoko saldu. Usare compradore compulsiva. Ez. Bueno. Kompulsiba ez. Triste nagoenean, zerbait erosten dut. Postik nagoenean, zerbait erosten dut, merezi dudalako. Seguro ez horrela Igual fiskat bai.